Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 12 minutu igaro diren honetan, Sevillak eta Realak Sánchez Pizjuan futbol zelaian jokatu duten, eSports Ligako 12. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Realarentzat izan da aspaldiko partez ligan garaipena eskuratu dute txuri-urdinek, gogoratuko dugu batetik, huts eta biko emaitzarekin irabazi du Realak, Take Kubok eta Mikel Oyarzabalek egin dituzte golak, eta gogoratuko dugu batetik Sevillak lehengoan kopako partida jokatu behar izan zuela, Las Rozasen aurka, bertan huts eta 3 irabazi zion talde Madrildarrari, Realak berriz ez zuen kopako norgehiagokarik izan eta aurreko ligan Osasunaren aurka galdu egin zuen huts eta biko emaitzarekin anoetan, eta berez Jobe San Vicenteren aurka jokatzekoa zen Reala Alicanten, baina Valentziako sarraskia dela eta etzen norgehiagoka hori jokatu eta atzeratu eginda, eta horren ondorioz Realak aste osoa izan du Sevillaren aurkako norgehiagoka hau prestatu ahal izateko. 11kakoak errepasatuko ditugu. Xavier García Pimienta horrelaxe atera da, bere 4-3-3ko ohiko sistemarekin. Álvaro Fernández izan da atepean, lauko lerroan izan dira Carmona eskuinegaletik, Adria Pedrosa ezkerregaletik, Marcao eta Kike Salas atzealdearen erdialdean, Lokonga izan da euskarri moduan aritu dena, Gudel eta Juanluk lagundu diote, Gudel kapitainak, eta goian Luke Bakio eskuinaldetik, Idumbo izan da ezkerraldetik, eta goian Isaac Romero. Reala berriz, 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da baita ere Imanol gaurkoan, Alex Remiro izan da atepean, Makabiren aurka atseden hartu zuen, gero aurrekoan Osasunaren aurka jokatu zuen, eta gaur berriz ere Sevillaren aurka titular izan da, horrek esan nahi du jada atezain kaskantearra erabat osatuta dagoela. Lauko lerroan izan dira eskuinegaletik Jo Mikel Aranburu, ezkerregaletik Javi López, Ageg eta Igor Zubeldiak jokatu dute atzealdearen erdialdean, euskarri moduan izan da Martin Zubimendi, barnekaldetik lagundu diote Susicek eta Brais Mendezek, eta goian ezkerraldetik Sergio Gómez, eskuinaldetik Take Kubo, eta goian Mikel Oyarzabal. Muñiz Ruiz izan da epaile gaurkoan, eta partidaren hasieratik ikusi dugu Sevillak norgehiagokaren kontrola izan nahi zuela, ez? Realak baloia hartu duenean, baloiarekin jabetzan hasi da Realak ez zion bere estiloari inondik inora uko egin nahi, alik eta gehien atzealdetik atera nahi izan du baloia, Martin Zubimendi iparrorrat zuela eta Lukas Susicek ere dezente lagundu du, batez ere Sevillaren hasierako presio horretan ongi ikusi dugu Lukas Susic, baina hasiera nahiko eroa izan du norgehiagokak, bi taldeek izan dute baloiaren jabetza, baina inolako sakontasunik gabe. Reala etengabe saiatu da hegal horretan Take Kubo bilatzen, egia da, lehengoan Osasunaren aurka behar bada Realak izan zuen erru nagusietako bat, erdiraketetara gehiegi jokatu zuela, ez? Eta bigarren zatian gainera Horri Oskarson kendu zuen, Horri Oskarson gabe, batzuetan erdiraketa horiek errematatzerako garaian eta arazoak izan ditzakezu, ez baitaukazu bederatzi nagusi bat hor goian, eta aldiz gaurkoan ez beste era batera jokatu du Realak. Take Kubo lehengoan etzen titular izan, bi norgehiagoketan ez da titular izan, baina oraingoan gaurkoan erakutsi du ni hemen negok eta ni hasieratik jokatzeko negok. Eta Imanolek gaurkoan konfiantza hori eman dio eta Take Kubok erantzun egin du. Sevillarentzat oso trakets jarri dira gauzako 24. minutuan, Idumbok min hartu gaitu. Idumboren norgehiagoka, behar bada esan daiteke Luke Bakiorekin batera Sevillan gehien agertzen ari zen jokalaria zela, ez? Ordura arte, egia da Isaac Romerok ere desmarke onak egin dituela eta ongi mugitu dela bai area barruan eta bai area azkanpo, baina Idumbo gaurkoan Sevillaren erasoan jokalari garrantzitsua izatera deituta zegoen jokalaria da. Lehengoan debuta egin zuen Bartzelonaren aurka, gainera lehen gola sartu zuen, gero Espainolen aurka hasieratik jokatu zuen, eta gaurkoan berriro ere García Pimientak
Konfiantza hori eman dio, baina 25. minutuan Jesus Navasen ordezkatua izan behar izan da, horren ondorioz Sevillak sistema aldatu behar izan du egin batean, eta egin batean baita ere, bi jokalari askoz ere defentsiboago jarri behar izan ditu, ez? Egia da Carmona eta Jesus Navas erasoan oso parte hartzaileak diren jokalariak dira, zelaian zehar ibilbide handia dutenak, baloia eskuinetik hartzen baldin badute erasora joateko gaitasun handia duten bi jokalari dira, jokalari biziak, baloiarekin ere ongi moldatzen direnak, eta kasu honetan Jesus Navas ipini da eskuine galeko atzelari bezala, eta Jesus Navas aritu da Luke Bakiorekin aldez aldatuta apur bat Sevillari erasokortasun gehiago ematen. Egia esan Sevillaren aldetik Carmonaren norgehiagoka gustatu zait, batez ere lehen zatian oso parte hartzaile ikusi dugu, Idunboren aldaketa horrekin erasoan beste pauso bat ematera eraman du norgehiagokak, eta iruditzen zait ongi irakurri duela hori. Joan den urtean Getafen Jose Bordalasekin batera oso jokalari garrantzitsua zen, baina ez du inolako zerikusirik Getafek nola jokatzen zuen eta García Pimientaren Sevillak nola jokatzen duen. García Pimientaren Sevillari askoz ere gehiago gustatzen zaio baloia izatea, García Pimientaren taldeak alakoxeak dira, Bartzelonako eskolatik aterea da entrenatzaile kataluniarra, eta horretara eramaten ditu bere taldeak. Las Palmasen aritu zenean ere ikusi genuen nola baloiak etzien erretzen jokalari kanariarrei, eta Sevillarekin ere antzeko zerbait egiten saiatzen dela esan daiteke. Egia da tarteka aurkariaren presioa goian ikusten baldin badu, baloiari uko ere egiten diola apur bat Luke Bakio eta Isak goian bilatzen, eta gaurkoan ere egin batean Realaren presioan horretantxe saiatu da, baina baloiarekin ateratzean egia esan bi jokalari nabarmenduko nituzke, bai Lokonga eta bai Carmona gaurkoan. Gainontzekoak nahiko kamuts ibili dira, Adria Pedrosak ikeragarri sufritu dutake Kuborekin ezkerralde horretatik, gero Jesus Navas ere erasokor aritu da, baina ez oso parte hartzaile, naiz eta 25. minutuan atera den, eta esan dugu, Take Kubo gaurkoan aspaldiko partez titular izan dela, eta Imanoli nola erantzun dio, Martin Zubimendik baloi bat ipini dio, Barneraka bere jokaldi gustuko hori egin du, area barruan sartu da, Adria Pedrosa gainditu du, lurrera jaurti du gainera Adria Pedrosa, eta Take Kubok maixuki definitu du Álvaro Fernándezen aurrean. Egia esan, aspaldian ez zuen Take Kubok alako golikan sartu, nahiko irakurria daukatela esan daiteke atzelariek bere alor hori, edo nola kanpokaldetik, normalean eskuinaldetik ateratzen da, eta area barneraka pixkanaka sartzen da, ez, baloiarekin gaitasun handia baitutakek, eta gaurkoan Sevillako atzealdea ongi gainditu du japoniarrak, eta ondorioz huts eta batekoa ipini du. Horrelaxe amaitu da lehen zatia, gero Sevillak ez du erreakzio handirik izan lehen zati horretan, esan dugu. Baloiarekin bai, jabetza izan du, jabetza luzeak ere izan ditu Sevillak, baina inolako sakontasunik gabe ikusi dugu García Pimientaren taldea. Lehengoan gainera Bartzelonaren aurka atzealdean ere zenolako arazoak zituen ikusi genuen, gaurkoan Realaren aurka esango nuke hobetoxeago aritu direla alor horretan, baina hala ere asko daukate hobetzeko Sevillarrek, eta sailkapenean nahiko ondo doaz, iruditzen zaite euren jokoak eta sailkapenak ez dutela sintonia berbera egiten kasu honetan Sevillaren onerako, ia Europako postuetan dago, baina asko dauka hobetzeko, eta gaurko norgehiagoka horren isla izan da, ez, nola xehetasun txikiekin batzuetan norgehiagoka joan egiten zaion. Bestalde aipatu nahiko nuke Realean Lukas Susicen norgehiagoka. Lukas Susicek Atletico Madrilen aurka sekulako gola egin zuen, Gironaren eta Osasunaren aurka titular izan da, Makabiren aurka ordezko moduan aritu zen,
eta benetan Luka Sušić oso ongi ikusten dudan jokalaria da. Behar bada pentsa genezake erasorako jokalaria dela, ikusi dugu gaurkoan ere lehen zatian zenolako zartakoa eman dion are azkanbotikan ezkerrarekin, urrezko ezkerra dauka Luka Sušićek, bai erdiraketak ipintzeko eta baita jaurtitzeko ere, baina gaurkoan bereziki bere lan defentsiboa azpimarratu nahiko nuke. Oso ongi lagundu dio Martin Zubimendiri une kritikoetan, jokalari altua da, indartsua, eta horrek askotan dueloak irabaztera ere eramaten du Sušić, eta hori oso ongi baliatu du, eta hori azpimarragarria da. Esan bezala, hutseta bateko emaitzarekin amaitu da lehen zatia, bigarren zatiaren hasieran ez dituzte aldaketak egin ez talde batek eta ez besteak, eta egia da, ez genuela ikusten bigarren zati, gol asko izango ziren bigarren zati batez, Sevilla saiatu da, Lukebakioren bitartez batez ere, Carmonak ere jarraitu du, bere jokoa ongi eginaz, gal horretatikan askotan barnealdera sartu Sevilla kortikan jokalari gehiago izan zitzan, eta behar bada Realekoak kortikan apur bat distraitu eta Lukebakioren bila joateko, baina Lukebakio egia da partidaren amaieran pixka bat esnatu dela, bere jokoa erakusteko aukera izan duela, baina orokorrean oso gaindituta ikusi dugu, eta hori egin batean Jon Mikel Aranbururen gatik ere izan da. Jon Mikel Aranburuk egia da hor bigarren zatian akas bat egin duela, baina sekulako denboraldia egiten ari da. Benetan atzelari honek ez du beldurrik, sekulako garra dauka, eta hori Realarentzat oso garrantzitsua da horrelako klaseko atzelari bat edukitzea. Eta 74. minutuan epaileak zuzenean ez du ikusi, baina Markaok sekulako zartakoa eman dio besoarekin Martin Zubimendiri area barruan zela. Egia esan atzelari brasildarra gaur ez du bere eguna izan, atzealdean oso kamuts ibili da Sevilla eta askotan ere gainera urduri ikusi ditugu, gero gainera txistu artean joan da Markao pizjuandik, gero aipatuko dugu hori. Baina 78. minutuan Mikel Oyarzabalek huts eta bikoa jarri du penaltiz, egia esan maisuki gainditu du, ikeragarria izan da zeinen ongi bota duen penaltia Mikel Oyarzabalek, hor eskuinaldera azpitik Álvaro Fernández ongi bota da, baina hain ongi kokatua joan da baloia, ez duela ezertxo ere egiterik izan, Realak huts eta bikoa ipini du, egia da norgehiagoka ez zegoela itxita, baina bai abantaila handia izan du horre Realak, eta 73. minutuan Juanlu eta Markao kendu ditu. Juanlu egia esan ez du bat ere ikusi, orain García Pimientarekin hor erdikaldean jokatzen hasi da, jokalari altua da, baina iruditzen zait erasorako oso jokalari kamutsa dela, eta behar bada izan daiteke Sevillak hutsune asko zituen gaurko norgehiagokarako, eta horixe izan da isletako batez, jokalari bat gutxiagorekin jokatu du behar bada erasoan, gainera idubo ere oso azkar lesionatu zaio, oso azkar min hartu du, eta erabat dena aurka atera zaiola esan daiteke gaurkoan García Pimientaren taldeari, eta Markao ere atera da, Álvaro Fernándezi pase ustela asko eman dizkio gaurkoan, baloiaren irteeran ere ez dugu bat ere ongi ikusi, defentsan Mikel Oyarzabalekin, egia da, Oyarzabalek lehen zatian ez duela protagonismo handirik izan, eta ez du lan handi egirik ere izan, baina Isra eta Sou atera dira, jada norgehiagoka itxita zegoen, Sevilla era bat abailduta zegoen, eta bi hauek, Isra hor kokatu da, apur bat erasora joan beharra zeukan bai edo bai Sevillak Lukebakioren leku horretan, eta Lukebakio apur bat barnera aldera pasadu, Sou hor Euskarri bikoitzean ezarri du apur bat erasokorrago jokatzeko honek ere, eta horixe, esan aldaketek ez diote zertarako balio izan García Pimientaren taldeari. Eta Igea Nacho ere atera du Isaken ordez, Isakek partida ona egin du, egia da behar bada denboraldiaren puntu honetan ez dagoela bere puntu gorenean, baina norgehiagoka ona egin du, ongi mugitu da, Sevillan oso parte hartzaile izan den jokalaria izan da, eta gero Igea Nacho atera denean haze hutsa egin duen, Martin Zubimendik normalean ez du baloiri galtzen, baina gaurkoan hor Remirori pase ustel bat egin dio, Igea Nacho ongi iritsi da, ongi egin dio izkin Remirori,
baina gero bakar-bakarrik zegoenean egia da Agek gurutzatu zaiola Agek den partida ere oso ona izan da gaurkoan, baina hor kanpora joan zaio Igea Natxori. Eta 80. minutuan aldaketa hirukoitza egin du Realak, Brais Oiartzabal eta Kubo kendu ditu zelaitik, Braisen partida ona izan da, behar bada ez du beste batzuetan bezain besteko parte hartzea izan, baina zelai erdian oso egonkor ikusi dugu jokoari norabidea emanaz, Oiartzabal ere naiz eta gola sartu beno, ikusten da ez falta zaiola horixe, aurrealdean behar bada baloietan eta erabaki horragoa izatea, oraindik ere ez dago bere punturik onenean, baina nik uste hartuko duela, eta takeku gozter esan gola egin du aspaldiko partez titular izan da, 80 minutu jokatu ditu, eta Realean diferentzia gehien markatu dituen jokalaria izan da. Egia da gaurkoan Barreneren utzune hori zeukala Realak eta Sergio Gomezek egal horretatik jokatu du, baina noski Sergio Gomezek ez dauka izkin egiteko, Barrenek daukan gaitasuna ez da gutxiagorik ere, beste profil bateko jokalaria da Sergio Gomez, tarteka ere barne aldera sartu da eta horrek apur bat Sevillako jokalariak despistatu ditu. Eta Ola Sagasti, Oskarson eta Becker atera dira. Ola Sagastiren minutuak asko gustatu zaizkit. Batez ere hor, bi baloi bat galdu duenean ongi atera du gero Ola Sagastik, Oskarson ere, bere minutuetan ongi aritu da, eta Becker horixe apur bat kontraerasoan atera dituen jokalariak Imanolek. Eta Lokonga kendu du Peke sartzeko, Lokongaren norgehiagoka ere ona izan da, batez ere hor Sevillari berak ematen dio norabide handiena eta Sevillarentzat ezinbestekoa den jokalaria da García Pimientaren joko hori egin ahal izateko, gero egia da sakontasunean kosta egiten zaiola, baina Lokonga ez da profil horretako jokalaria, Pekeren sarrerak ere ez dio ezertxo ere eman Sevillari, eta Sergio Gomez eta Javi López atera ditu 83. minutuan, jada partida erabakita zegoela, Sergio Gomezen partida esan dugu ona izan da, batez ere egal horretatikan oso parte hartzaile ikusi dugu Badalonako jokalaria, Javi López ere fin aritu da ezkerralde horretatik, ez zuen partida erraza hasieran Luke Bakiorekin, baina ongi eutsi dio, eta Maguna Zelaia eta haien apur bat minututxo horiek jokatzeko atera dira, eta ez dute aipamen berezirik behar. Hauxe beraz, esan beharrekoa, ikeragarrizko garaipen garrantzitsua izan da Realarentzat, une honetan Sevilla 12. postuan geratu da 15 punturekin, Reala 15 punturekin 10. postuan, beraz, orain Europako postuetatik 4 puntura dira txuri-urdinak. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izan guzue, bitartean izan agur.